Presoen egoera konpontzaren aldeko aldarria entzungo da bihar Bilboko kaleetan, sare herritarrak deituriko manifestazioan. Ezin da gehiago luzatu konponbidea bakea elkarbizitza lelopean, arratsaldeko 5:00 abiatuko da Lakasillatik eta udaletxean amaituko da. Mobilizazioak atxikimendu sorta zabala jaso du, alderdi politikoak, sindikatuak, elkarteak eta kultur arloko kideak tarteko. Euren karguaren zin egin dute dagoeneko Nafarroako gobernuko kide berriek. Nafarroako jauregiko tronuen aretoan egin dute ekitaldia ostiral goiz honetan, Javier Remirezek lehen presidenteorde eta gobernuko bozeramaile gisa, eta Inma Juriok berriz barne kontseilari bezala. Biek ala biek kargu aldaketa hauek normaltasunez hartu dituzte, baita foru gobernua krisian egotea ezeztatu ere. Laborarien protestak izan dira nagusi ostiral honetan Ipar Euskal Herrian. Izan ere Lapurdin A66 errepidea blokeatu dute Baionako sarreretako batean, Europar Batasunaren eta Mercosurren arteko akordioaren inguruko aurkakotasuna islatzeko asmoz. Hala, goizaldeko ordubiak inguru zirela, 81 pertsona eta 61 traktore autobidera irten dira eta 2 noranzkoetan moztu dute. Bruselak gaur bozkatu du eta onartu du akordio komertziala. Arratsaldeon eta ongi etorri, atzo kontatu genizuen moduan Espainiako auzitik gorenak berretsi egin ditu Arantza Zulueta eta Jon Enparantza abokatuen zigorrak, 7 urteko lehenengoari eta 4koa bigarrenari. Gaur ezagutu dugu euren defentsak Espainiako auzitegi konstituzionalera joko duela babes helegitea jartzeko. Espainiako auzitegi gorenak Arantza Zulueta eta Jon Enparantza abokatuen aurkako zigorrak berretsi ditu. Orain baina, Alfonso Zenon bien abokatuak jakinarazi du Espainiako auzitegi konstituzionalera joko dutela giza eskubideen urraketa asko egin zirelako miaketetan eta CNIren ikerketetan. Hori dela eta ez dute espero Zuluetak eta Enparantzak espetxera joan behar izango dutenik. Defentsak epaia jaso eta 30 eguneko epea du konstituzionalean babes helegitea jartzeko. Gogoratu dezagun Zuluetak eta Enparantzak 15 urte daramatzatela pasaporteak kenduta, berme ordainduta dute eta baldintzapean aske daude. Epaitegira sinatzera joan behar badute ere. 2010ean atxilotu zituzten etaren fronte juridikoa zuzentzen zutelakoan. Javier Bermúdez epaiak aginduta, Guardia Zibilak burututako operazio horretan euskal presoen defentsan aritzen ziren 7 pertsona atxilotu zituzten. Horietatik 3 absolbitu zituzten eta beste 4 zigortu. Lehen ere esan dizuegu sarek manifestazioa deitu duela biharko Bilbon ezin da gehiago luzatu lelopean, gaurkoan presoen egoerari arreta berezia eskaini nahi izan diogu, izan ere etak bere jarduera behin betiko eten zuela 15 urte beteko dira urten. Indarkeria amaitu eta ondorengo 15 urte hauetan, zenbait aurrerapen ikusi dira konponbidearen eta bakearen logikan, baina baita hainbat biolentzien biktimen aitortzan. Eta zer esanik ez, euskal preso, ieslari eta deportatuen etxeratzean. Baina oraindik ere 105 euskal preso daude, politiko daude. Zenbait datu adierazgarri bildu ditugu jarraian. Konponbidearen bakearen eta elkarbizitzaren aldeko aldarriarekin bat egingo dute milaka herritarrek larunbatean Bilbon sarek deituta. Urteak daramatzaten norabide horretan lanean eta oraingoan ere biolentzia ezberdinen biktimen egia eta aitortza eta euskal preso, ieslari eta deportatuen etxeratzea ardatz mobilizatuko dira, ezin da gehiago luzatu lelopean. 2026an sartzearekin batera zenbait urtemuga esanguratsu daude aurretik. Besteak besteetak bere jarduera behin betiko eten zuela 15 urte beteko dira. Indarkeria amaitu eta ondorengo 15 urte hauetan, zenbait aurrerapen ikusi dira konponbidearen eta bakearen logikan. Baita biolentzia ezberdinen biktimen aitortzan eta zer esanik ez euskal preso, ieslari eta deportatuen etxeratzean. 3 urte igaro dira urruntze politikari amaiera eman zitzaionetik. 3 urte ala berrespetxeko zigorrak lehen graduan edo isolamendu ziegetan betetzari utzi zitzaionetik. Era berean azken urteetan euren zigorrak bete izanagatik kalera irteten ari diren preso kopurua asko handitu da.
2018an 300 preso zeuden, gaur egun 105 daude. 35 Martutenen, 27 Zabaian, 3 Basaurin, 2 Iruñan, 1 Leion eta beste bat Frantzian, Lanemezan. Gainontzeko 36ak erdi askatasun egoera batean daude etxean preso. Datu adierazgarriak dira gero, 105 horien artean 76k 2 hamarkada baino gehiago daramatelako preso, eta 60 urtetik gora dituzte 28k. Edonola ere 105 preso hauez gain, 3 deportatuak dira Kuban, Cabo Verden eta Venezuelan, eta 14 erbesteratuak. Bada arrazoi politikoen ondorioz espetxea, erbestea edo deportazioa pairatu duten pertsonen etxeratzea modu duinean gauzatzeko lanean dabil Harrera elkartea. Zigor oso gogorrak bete ondoren, askatutako pertsonek aurre egin behar dieten zailtasunei buruz jardundu elkarteak, eta hain justu Nazio Batuek Harrera elkarteak egindako lanaren beharra eta garrantzia aitortu du. Harrerak emandako datuetan oinarrituta Giza Eskubideen Euskal Herriko behatokiak euskal presek askatasuna lortu ondoren aurre egin beharreko zailtasunak laburbildu ditu. Baita askotan 20 urtetik gorako espetxe zigorrak bete ondoren gutxieneko kalitate parametroekin bizitza erraztu dezaken erakunde laguntza eskasa ere. Behatokiaren arabera zeregin hori administrazio publikoek bultzatu beharko lukete giza eskubideetan oinarritutako ikuspegi zorrotz eta bakarretik eta birgizarteratze prozesuen erabilera politiko oro alde batera utzita. Testuinguru horretan aurrerapenak izan diren arren behin betiko konponbidea gehiegi luzatzen ari dela diote. 15 urte ondoren indarren jarraitzen duela sufrimenduak eta indarren jarraitzen duela salbuespenak. Esaterako datu aipagarria da hurbilketak egon badira ere Espainiaratzean Frantzian betetako zigorra zenbatu etzaion 30 preso inguru daudela. Hori ala salbuespen lege eta politikarekin behin betiko amaitu behar dela aldarrikatzeko batuko dira Bilbon larunbatean. Bihar arratsaldeko 4:00 hasita saio berezia izango duzue ikusgai 11an, sareren manifestazioaren berri emateko. Hainbat izan dira mobilizazioari atxikimendu erakutsi dioten erakunde, alderdi, sindikatu eta norbanako. Sarek Bilbon urtarrilaren 10ean euskal preso eta iheslarien eskubideen alde egingo duen mobilizazioak zenbait alderdi, sindikatu eta elkarteren atxikimendua jaso du. Mobilizazioa arratsaldeko 5etan abiatuko da Lakasillatik. Konponbidea, bakea, elkarbizitza lelopean. Elkarteak asteazken honetan aipatu den arabera, manifestazio hau ez da aldarrikapen politiko bat. Euskal deportatuen eskubideen aldeko aldarri bat baizik. Izan ere, haien eskubideak urratzen jarraitzen dute. Mobilizazio honek hainbat euskal alderdiren babesa jaso du, EH Bildu, Euskal Herria Bai, EA, Alternatiba, Sortu eta Podemos Euskadi kasu. Baita Espainiar estatuko zenbaitena ere, ala nola Eskerra Republikana, BNG edota Mesper Mallorca. 20 sindikatu eta elkartetik gorak ere bat egin dute euskal presoen eskubideak berriz aldarrikatzea helburu duen manifestazioarekin. Sarek talde guzti hauen atxikimendua izan arren, gizarteari argi utzi nahi izan dio, erakundeen diru laguntza oso gutxirekin lan egiten dutela eta antolatzen dituzten ekitaldien diru eskeen bidez egiten dutela aurrera. Hori dela eta, azken urteetan bezala martxan jarri dute Bizunkada Nazionala ekimena, giza eskubideen aldarrikapenak aurrera eramateko beharrezkoa duten laguntza ekonomikoa lortzeko. Horrela, edozein herritarrek izango du elkarteak proposaturiko ideien alde egiteko aukera, manifestazioetan parte hartu ezarren. Eta bestelako kontuetan Gasteizen 1.800 euroko isuna ezarri die Arabako probintzia auzitegiak bertako bi udaltzaingori, epailaren arabera neurrigabeko indarkeria erabilizuten 16 urteko adingabe bat atxikitzeko. Izan ere, gazteari sudurra hautsi zioten. Arabako probintzia auzitegiak 1.800 euroko isunak ezarri dizkie Gasteizko bi udaltzaini. 16 urteko adingabe bat atxikitzeko neurriz kanpoko indarra erabiltzagatik gazteari sudurra hautsiz. Auzitegiak lesio delitu baten erruduntzat hartu baditu ere, euren egin beharra betetzeko jardueraren salbuesle ez osoa aplikatu zaie. Bakoitzari 1.800 euroko isuna ezarriz. Gainera adingabeari 4.380 euroko kalte ordain bateratua ordaindu beharko diote. Gertaka
eskaria 2023ko martxoan jaso zen, Gasteizko Zabalgana auzoan. Agenteek motorrean zihoazela, patinetean abiadura handian zihoan gazteari gelditzeko agindu zioten. Arabako probintzia auzitegiko 2. sekzioko autoaren arabera, gaztea ihes egiten saiatu zen. Agenteek gaztea neurri gabeko indarkeria erabilita geldiarazi zutela azpimarratu du epaiak. Eta honen arabera ezin dute egiaztatu adingabea behin patinetetik jaitsi ondoren ihes egiten saiatu zenik edo agentei aurre egin zienik. Era berean ez dute frogatu poliziek adingabea iraindu zutenik. Ez da ukabilkada zein ostikorik eman ziotenik ere. Epaia oraingoz ez da irmoa eta Euskal Autonomia Erkidegoko auzitegi nagusien helegitea aurkeztu dezake adingabearen familiak. Gaiz beste eginda 24. korrikarren atzera kontaketa hasi da. Aurten atarratzetik abiatuko da ekimen erraldoia martxoaren 19an eta 11 egunez Euskal Herri osoa igaro ostean Bilbora iritsiko da. Dagoeneko ezagutzen dugu korrikaren ibilbide guztia. 24. korrikaren ibilbidea jakin nahi, zeure herritik zein egun eta ordutan pasako den, adi ibilbidearen xehetasunak argitaratu dituzte. Hiriburuen artean Maule bizitatuko du lehendabizi. Atarratzetik atera eta arratsaldeko 5 baino lehen helduko da horra. Donibane Garazi izango da bigarrena, martxoaren 20an gaueko ordu txikietan igaroko da handik. Iruñera aldiz martxoaren 22an iritsiko da igandean korrikaren 4. egunean. Martxoaren 24an asteartean Baiona zeharkatuko du eta Donostiatik martxoaren 25an ibiliko da. Tipitapa atsedenik hartu gabe 27an ostiralean Gasteizen lurreratuko da Euskararen aldeko ekimen erraldoia. Eta aurten Bilbok izango du korrikaren azken metroak ospatzeko ohorea, martxoaren 29an igandean. Eguerdian lekuko barruko mezu sekretua irakurriko dute Euskararen herritik eskuz esku pasatu ostean. Eta amaitzeko egun osoko amaiera jai handiak hartuko ditu Bilboko kaleak. Herriz herri, kalez kale, errepidez errepide, Euskara garela erakutsiko du 24. korrikak bere 2175 kilometrotan. Halere kilometroak baino esku gehiagotatik pasako da lekukoa. Zehazki 3436 lekuko hartze izango ditu. Hau da, hainbat kilometrotan lekuko hartze bat baino gehiago egongo dira. Beraz, inoiz baino parte hartzaileago aurre ikusten da lasterketa. Ibilbidearen xehetasun gehiago kontsultatzeko joan korrika aplikaziora. Era berean aukera ematen du korrikaren inguruko jakinarazpen eta jakingarri garrantzitsuenen berri primizian jasotzeko. Esaterako furgonetaren geolokalizazioaren bidez korrikalariek uneoro egiaztatu ahal izango duten nondik dabilen lasterketa. Eta nola ez 11tik ere 24. korrika uneoro zuzenean jarraitzeko aukera izango duzue. Ibilbidearen berri eman da atzera kontaketa hasi da. 70 egun barru atarratzetik abiatuko da 24. korrika. Xiberotik aterako da martxoaren 19an 3:30 eta 11 egunez Euskal Herri osoa igaro ostean Bilbora iritsiko da inoiz baino indartsuago, inoiz baino harroago. Euskararen herria garela, Euskara garela islatuko da. Baserritar Bilgune sindikatu agroekologikoa eratu dute Gipuzkoan, lehendik ere bazeuden beste zenbait sindikatu lehen sektorean, baina ez ziren horiekin ordezkatuak sentitzen. Baserritarren Bilguneak zerk ezberdintzen du? Bilguneko bozeramaiekin Igeldon egin du hitzordu 11ak, sindikatu berri horren xehetasunak eman dizkigute. Inguruneari, elikadura burujabetzari eta ekologiari begiratzen dion sindikatu agroekologista sortu dute baserritarren Bilgunea. Aurreneko pausoak ematen ari dira eta bozeramaiekin hitzordu egin dugu Igeldon. Lehen sektorean egoera, esango nuke Gipuzkoan, gainontzeko lurraldetan bezala ez dakik gainbeheran edo behintzat nahiko krisi edo larri dagon sektore bat da. Alde batetikan errelebo falta bat dago, bertan lanean gabiltzanok aipatzen da adinez media moduan 50 urte bueltan egongo garela. Horrek esan nahi du urte gutxian ere askok utzingo dutela aktibitatea eta ez dago ondorengorik sektorera sartzen. Horrez esan nahi du, gaur egun Gipuzkoan elikagaiak sortzen dituen
multo hori asko jaitsiko dela urte gutxian. Eta elikagaiak edo elikatzeko ahalmena galtzen dugun neurrian, nik uste dut baliabide oso garrantzitsua galtzen dugula. Geratzen zelako besten menpe, erabaki ezin da zer jaten duzun. Eta jateko eskubide hori galtzen ari gara askotan, makroproiektua direla eta, izan energetikoak, izan azpiegiturakoak, eta Gipuzkoan behintzat abeltzain edo nekazal lur asko eta asko horrela galdu dira. Egokiagoak izango liratekenak elikagaiak sortzeko eta gaur egun azpiegiturak eusten daudenak. Gero baita administrazioan aurrian sortzen dien papeleo administratiboko arazoak gero eta zorrotzauak, gero eta lan gehiago, baserri izan baino lan gehiago papeleo asuntuak eramaten gaitzu, eta berez gainberaz doian lanbide bat, ondikan zailtasun handiagoekin ikusten da. Orduan horrei bentsat erantzuna, eskatzen da arintzea. Nekazal politiken aldetik ere azken urte luzetan errestasunak eman dira gehiago instalazio handitarako, ekoizpen handiak izango liratekenak, ez? Izan beharrean horrelako subirautza bat duten txaldeak bultzatzea, buru abel kopuru handia dituztenak, ikuilu handiak, baratzan aldetikan hidroponian eta kilo asko ekoiztera dijoazen proiektuak bultzatu izan dira. Izan beharrean etxalde txikiak edo baserri txikiak, pixkat subirautza gehiago dutenak, behar dituzten insumoak alda neurrian beraiek sortzeko, salmenta ere alda neurrian zuzenean beraiek egiteko, guzti hori bultzatu beharrean izan da, azkenean nekazaritza industrial batera begiratutako proiektua. Testuinguru horretan duela 3 urtetik buruan zerabilten ideiari forma eman eta baserritarren bilgunea sindikatu agroekologikoa eratu dute. Sortu da, orain da urte... Pare bat, Bai, 3 bat urte, Bielurreko batzar orokor baten nolako lantalde bat, ikusi zen utxune bat zauela, eta hor sortu zen eztabaida, lantalde bat, egurra eta kandela izena jarri zitzaiona, eta horri ibili da, hasieratik sindikatu baten beharra ikusita, baina bentsat eragiteko, hausnartzeko talde bat. Eta hor 2-3 urte biltzen, hausnartzen, olako inditzugu tartean janari sintetikoan aurka eta makroproiektu energetikoen, da beste makroproiektu askoren aurkako ekintzak edo bentsat elkarreteratziak, eta tartien beti sindikatuaren beharrarekin, baina indarrak edo ez gauen nolan ikusten zelan aurrera egin. Azkenian estatuko beste lekuaz da ikusi da sortu diela olako sindikatu agroekologikoan inguruan eta txikitasunetik sortutakoak horreik animau gituen eta aurrera sortzia. Eta hor lantzen, beste jende batzukin, beste eragile batzukin elkartrukiak euki, eta azkenean burriak 11an, ingauen Zaldibin sorrera batzarra, eta azaroaren batian Donostin elkarreteratze batekin gizarteari aurkeztu. Guk garai hartan, Bielurreko batzar hartan sumatzen zana zen, beste nekazal sindikatu batzuk egon arren, gu ez ginela ordezkatua sentitzen. Gure ahotsa etzala iristen sindikatu horien bitartez ez gizartera, ez administrazioetara. Gu bizi genitun arazo guzti horiek, izan administrazioan trabak, izan sektorea bizi duen prekariedade edo azkenian hauskortasun hori, egunerokoan aurrera egiteko, aktibitatea martxan mantentzeko urte batetik bestera edo sasoi batetik bestera. Gure lan egiteko modua askotan ikusten genula ez da lapurtuta, baina erabiltzen zutela beste eredu batzuk beraiek ordezkatzeko, ez danean
askotan guztiz egia, lan egiteko moduak ere akusten dialako erdizka, azkenean gu batzen gaitun gehienak lan egiteko modu konkretua dakago, edo lurrari oso lotua, zaintzen ditugun animaliei oso lotua, saiatzen behar ditugun gauzak, izan pentsuak, izan belarrak, guk ezin baditugu ekoiztu, aldanik eta gertuenakoak izatea berdin baratzako produktuekin, salmenta ere aldan neurrian zuzena izatea, ez baldin bada eroslearekin zuzenean, denda txikietan, kontsumo taldeetan, gaur egun sortzen nahi dian kooperatiba desberdinetan. Eredu oso bada, kontsumo eredu bat, ekoizpen eredu modu bat, eta askotan ikusten da, hori gizarteak oso ondo hartu dan eredu badanez, pixkat bestek ere harrapatzen dutela hortik. Hori guztia nola jendeari iritsiarazi, guk ez genekan agotxik. Eta sindikatua ikusita, langileek sortutako talde badala, beraien lan interes edo gizarte interes edo interes ekonomikoak babesteko, erabaki genuen aurrera egitea sindikatuen sorrerakin. Lehendik ere badaude beste zenbait sindikatu lehen sektorean. Baserritarren bilguna beraz zerk ezberdintzen du? Izatea sindikatu agroekologiko eta elikadura burujabetza ardatz izango dituena, eta gero zainduko dituena pertsonak, ingurumena, gizartea, hor barruan gertutasuna eta janari osasuntsuak eskaintzearena. Guk bilatzen duguna baita jendiak, bai kaletarrek eta bai gainontzeko baserritar nekazari abeltzainek sumatzia irekita da on sindikatu badala, ez dala hau ekologikoena da eta besteena ez, seguruenik abia puntua zein dan kontuan izan da, gerturatu dian lehenengotako asko, eredu ekologikoa nahi dianak dira, baina ez dakit, eredu aldaketa horren bila dabiltzanak, edo pixkat bide hori egin nahi dutenak ez dela erresa, azkenean inorren eredua ez da salagarria, askotan aurkitzen zea horrelako ruleta baten trabatuta, gastuak kubritzeko behar dezu sarrerak eduki, eta sarrerak edukitzeko modua karradakasuna da ekoizpen modu hori, eta hor ze puntutan mozten dezu eta aldatzen hasi, jende guzti horreri ere irekita da sindikatu badala. Azkenean oin sortu berri, gero kontutan hartu bida, talde motorian gabiltzanok, eta denok baserritik bizigaren pertsona garela, lanbidea baserritarra izan da, bestia da militantzia zuzena, orduan lan egiteko modua geldu gauak izango die, eta ontsa gabi sortzen, aztertzen eta izango da, errelebo falta hori bai izango da ardatzetako bat, azkenean elikadura bermatzeko baserritarrak behar die, eta zenbat eta gehiago hobeto, eta gero gure eskubideak eta babestia. Printzipioz gera talde bat, independentea inungo ez talde politiko ez erakundetatik, horrek suposatzen duanakin, azkenean bakoitzak jarri behar duala bere aldetikan horra aurrera egiteko denbora hori eta baliabide horiek. Honekin sentsibilizatu da sentitzedan, izan baserritar, izan herritar, sindikatuan badago baita herritarrentzako figura hori, ongi etorria izango da, guzti hau dana aurrera eramateko. Gu beti izaten dugu hasieratikan guk lehenengo pausoa eman degula, gero denon artean egiteko bide baten, ez? Nahi baldin baditugu baserri jasangarriak denboran eta baserri horietan bizi den jendeak bizitza duinak izan ditzala, denon artean egin beharreko bide badalako. Eta ostegun honetan egindako ekitaldian Hamaika Telebistak, Izarkon Kooperatibak, Goiener Kooperatibak, Tokikomek eta Gipuzkoako Pilota Federazioak hitzartutako elkarlana aurkeztu dute. Ostegun arratsaldean egindako ekitaldian, Hamaika Telebistak, Izarkon Kooperatibak, Goiener Kooperatibak, Tokikomek eta Gipuzkoako Pilota Federazioak Euskal Pilota sustatu eta zabaltzeko adostu duten elkarlan estrategikoa aurkeztu dute. Eragileen hitzetan, Euskal Pilota Euskaldunen ondarea da, eta gaur egungo kirol hegemonikon testuinguruan inoiz baino beharrezkoagoa da hura indartzea, ikustaraztea eta balioan jartzea. Komunitatearen eta elkarlanaren indararen jakitun,
Elkar babestuz eta auzolanean oinarrituz, ondare hori gizarteratzeko eta sustatzeko bide berri bat ireki dutela nabarmendu dute. Elkarlan honen bidez, federazioak antolatutako txapelketen finalek ikusentzunezko estaldura izango dute, tokiko telebista kateen zein plataforma digitalen bidezko edapen bateratuarekin. 11 txapelketen finalak emitituko ditugu zuzenean, gizonezkoen trinketean eskuz binaka eta joko garbia modalitateko nagusien mailakoa, eta emakumeen lauterdikoa Goienerrek. Izarkomek gainera, final guztietan internet konexioa bermatuko du. Partidak Gipuzkoako Pilota Federazioaren YouTubeko kanal ofizialean, 11 telebistan eta Tokikomeko kateetan zuzenean estreinatzeko. Bestalde, Izarkomek trinkete txapelketa guztiak babestuko ditu, eta sari nagusiak bere izen hartuko dute. Lehenengo hitzordu nagusia larunbat honetan izango da, urtarrilaren 17an, 3 trinketean. Bertan, 4 final emango dira zuzenean aipatutako kanaletan. Gure aldetik besterik ez, gogoratu albisteak une oro gure sare sozialetan eta 11.eu dituzuela eskuragarri, Maskak taldearen ez naizena da bestiarekin utziko zaituztegu. Bihar hitzordua sareren manifestazioaren berri emateko, informazioa astelenean itzuliko da betiko lekuan eta betiko orduan. Bihar arte gabon. Niri sobaki bezala, nire itxura kriminala gordetzen du kini azala. Ene gezurrak ire egiak, ezin lasai ez begiak, nora doak zeni helburuta metxe galariak. Ez naizena, ote naiz ni azkenean, edo bilakatzen horrela, pentsatzen dudanean. It's